Las Fellini nada, nada credita. Asteburu hau ez da nahi bezain celebrea izan. Jaixi eta zerbitzaria Iruñara gindoazela daliken festana prohibida taldearekin batera aritzera. Barbarra eta kapritxosi gure lankideek emanaldia bertan behera utzi behar izan zuten. Bi pertsona bakarrik joan baitziren, zoragarriak bai, baina bi bakarrik. Hogei urtean, irutan bakarrik utzi behar izan dugu bertan behera jende faltagatik, noizbait laugarrena izan behar zuen. Eskaitza zue bakarrik utzi porfa please. Las Fellini nada. Ala ere, Iruñean pozpozik egon ginen ankarteekin, gure debekatuarekin berriro bat egin eta estreia handiarekin agertokia partekatu genuelako. Eskerrik asko Pablito misengatik. Merezi dut. Las Fellini nada. Eta ostiraleko badulakeko hondamenditik urrun, igandean, zazpikaleetan, edabe mirakulutsua izan zen. Eta berriro aurkitu gintuen entzule lotxagabeekin. Mila esker zazpi ez dakizue zein zoriontsu egiten gaituzuen igandero zuekin gaudenean. Las Fellini nada. Arpidetu gure kanalera. Kareño!